antagonistarik gabe, protagonistarik ez. Batmanen arerioa, Joker. Spidermanen arerioa, Octopus. Eta Nobitaren arerioa, Erraldoi. Eta baldakizu ezein den gazta freskoaren arerioa, gazta urdina. Eta gazta urdinarena, gazta freskoa. Bai, bai, gaurko gonbidatuak erakutsi dit, hemen egunero, egunero, ikasi eta ikasi ari dit. Kaixo lagunak, eguerdi hon, eta Iker jauna ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Enekina, zan, antagonistak eta protagonistak zeudela gazten barruan. Bueno, segun ze lizunak, ez dira oso ondo eramaten obradore batean, baina gero gazta amai batean, gazta guztiak oso ondo eramaten dira. Orduan bai, eta obradoren arazo koten dira? Batez ere lizunen gatikan. Segun ze lizun garatzen dan, ez dira beste lizun baten garapena ekiditzen. Ona, ona. Marvel, harrapatu hau, Hor da kasu pelikula berrian izenburua. Gazta fresko man, gazta urdinen aurka. Adi launak. Bueno, Iker, ta zu elkano bat gaztaguneko nagusia zea, gaztagiliare bai alde bidarian, eta ez dakit, zenbat gazta motaz kasu bertan? Bo, dendan, segun, depora altan, ia egun gazta mota ezberdin. Egun bai. Jope, eta zuek obradoren zenbat kudeatze dituzue? Guztira hiru gazta mota ditu. Hiru, bale. Bai. Ekarri duzun hirurak? Hori da. Ados, ados. Ba, gaur ringo deu, plater bat gazta mota bakoitzakin. Eta adi ontzaitezte, saio paregabia datorreta. Bueno, launak eta Iker, karatuko izuet pausuz-pausu, nolengo izkiaun errezeta hoge bakoitza, bale? Hemen dakau errezeta bat, eta ingo deuna da ore bat prestatu. Hemen dakau arto irin integrala, hemen dakau txitsirion irina, eta gero hemen dakau esnia, olilua eta ura. Gatza pixka botako jau, eta orea prestatuko dugu. Ore horrekin ingo deuna da, gero talo txiki-txiki batzuk ingo ditugu, gaztan pusketa bat jarriko jau, beste talotxo bat gainean, zanpatuko dugu itxita, eta gero hori ingo deuna da, prejitu. Prejituko dugu, eta orduan garenetik urruzkara egildituko, eta barruan gazta xamur-xamurra gatuko zaigu. Eta horrei, gainetik botako jau, hemen dakaun batzu ja, gerexi tomatekin konfitatuko dugu, gainetik gerexi tomatetxo bat jarriko jau, eta errukula pixkat. Hori, lehen da biziko pintxitua. Bale, hemen bigarrenan bila jungo geha. Bigarrena ingo deuna da, ba, rebosatu. Pusketa moztuko ditugu, irinetik pasa, arrautza, ogixetua, prejitu baitare, eta gero ingo dugu marmelada bat. Hemen, harbi hauekin, hemen dago kanela eta sukre, marmelada bat ingo dugu, bago marmelada pixkatekin laguntzeko. Eta hirugarrena, izango entxalada antzeko bat. Hemen ingo duguna da, gurinetan udariak salteatu, beste alde batetik ingo duguna da, tipula ondo-ondo erregozi, txukun-txukun jarri, eta hemen ingo dituguna da, gero, nintxaur hauek kurruzkari jarri de bai, sartaian. Eta arekin, estillakin, ospinakin, olio pixkat eta gatza pixkat, binagreta bat ingo deu, eta ingo deuna da gero, jarriko deu. Azpin, udarek, gero, tipula pixkat. Ingo deuna da, gazta, sartaietik pasa, markauta, bertan jarri, eta gero, piku pixkat, intxaur pixkat, baitare, alinitua, eta erabiliko deu, hemen dakaun, misuna, eta jarriko jau, gainetik anpiskat. Guzeo, bion arten ez? Bion arten, eta min gainai ematen. Vale, ibakarrik, bueno, ni moldatu. Ikin berdiak enaik, garatu gazta bakoitza, zer deken, eta bakoitzan ba, identifikazio bat, o desberdintasuna, o zer vale. Dian gazta bakoitza. Bueno, guk koizten ditugun iru gaztak, irurak dira ardi esneekin nekoizutakoak, vale. Ardi latxaren esnearekin nekoizutakoak. Iru hauek dira itituzuenak. Hori da, berez, gu nika ardi esnean horrexatik anartzen dut, vale. Haiek ekoizilea dira, eta orduan nik ekoizteten gazta mota oso desberdina da,
normalean ardilatzaren esnearekin egiten da. Horrexan bertan honez, handago gaztandegia handi bat iten dutena en Idia Zabalgazta, ez da? Idia Zabalgazta. Osa, handikan hartzen dekik ez dira, ados? Oida, aztenetan juten ez furgonetaken, esnean goiz hartu eta ja aiaruntz juten ez. Ados. Osa, gaztandegia aian dakazu. Hori da, gaztandegia aian eta geho denda Elkano bat kalian, Donostin. Hori Donostin, denda mitikoa, eh? Bueno, ja denbora, damara. Bai, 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 bai. Bixan jendia esagutzen dijo. Bai, esagutzen dijo, ni pasatzen hoge makoitzen horro, eh? Zigo, ez que ze politak denda, eta ze... Jendia kanputina pasatzen dira, esatu, ostras, como huele? Eta, karo, gubila ez deus somatzen. I como sabe, ja, probatuta. Karo, baina kanputina bagarrik usaitu. Bai, ez da. Probatzeko, ja, sartu. Adio, sin merda. Hombre, bai. Bueno, martxan jarriko geha, lanakin hasiko geha. Hemen ningo deuna da, beitu, lendabizi horrea prestatzen hasiko zea. Horrea ire bai botako deuna da, perexil pikatu pixkat gero, bale? Bale. Baina hor dakasuna, bai txitsirio irina, gari irina, integralak azu ontan, emango izut, bertan jarteko ura, esnia eta olijua, gatza tanto bat, eta ni pikatuko izu guain perexilia berta botatzeko, bale? Perfecto. Venga, zukekin horrekin. Joseba, galdera bat, eta nahia neurtuta dao? Bai, neurtuta dao, txitsirio irina, gari irina, dena bota, likiduak ebai. Ordenean, o ebai... Bez, dena batea, eta okuduika. Bai, aurrena lehorra bota, eta geho beste dana. Gatza pixkate bai bota jozu, xoxitez gai biliko, ez da? Bale, pero ez. Ondo, ondo. Bale. Bueno, Iker, kontai guzu, betu gaur hemen errezetak ingoitugu, eta irurak... Bat rebosatu, bestia ogibarrun sartu, bestia plantxati pasa, baina hemengo kultura da gazta dan bezela jateko, ez da? Dan bezela o elaborazio gabe? Bai, bueno, guden dan beti saiatzea jendia pixkat inkulkatzen, ba, gaztakine bai, sukaldatu daitekela, ez? Berti gudako buruan dakau sartuta gazta dela o postre modura jateko, eta bazkaria bukatzeko, edo bestela arraiatzeko, ez? Pasta ikotatzeko, eta listo, eta ja gazta horretarako balio. Eta gaina emateu hortako, gaina gazta esain onak, baizik, eta ona maian, ez da, claro, behar dura, ez da? Claro. Da, bat gazta mota bat da jateko, ez? Osa, hola, bai, bakarri jateko, eta bestea da arraiatzeko, eta bat pizza ikotatzeko. Eta zesan bihar dizu. Eskuakin? Bai, eskuakin. Nagasun mingainakin aurren anaztu hola pixkatxo bat, eta gero eskuakin hobeto biliko zea, eh? Vale. Ni gauek enduko eskizute mendikan. Perfecto. Eta egia esan, a ber, hori beti esatean bezala, ardonakin saltza hon bat ateatzea, ez da? Ez da, ardo txarra lehile saltza hon bat ditu. Azken nian errezeta bat iten bazu, bagazta honakin, ba, emaitza hobia izango, ez da? Bueno, hol, bai, eske, zer izango izut. Eske, zer, gaina, eske, hoa indikaren ez dut esagutzen, hola, garestia esan gazta bat, ez? Azkontan ez dugu baloratzen, gazta o produktu bakoitzaren atzian da hon lan guztia, ez? Eta ja. Zer da hon, zen bat pertsona den, produktu ozu gaizean jaten produktu horren atzekaldean. Eta hori zuek bai itezuela ondo landu, ezta? Bueno, eske gure lana ez da bakarrik gazta saltzia, baizik eta gazta defendatzia. Gure endan gazta guztiek izen badakate, haien atzian. Ez da gaztan izena, baizik eta ekoizlaren izena. Eta claro. Nundik anatorren, eta pixat saiatzen gehiago esplikatzen gazta bakoitzaren historia. Ze ona. Eta nik uste, hola jendia badakila, zeidan jaten, ez bakarrik produktua, baizik eta... Nundi datorren, da pixkati historia, eta gaina zuen kutxutako bat, da bertako gaztangilekin ditezuela, bueno, bai kanpoko gaztangilekin, baina beti ekoizle txikiekin, ez da? Bai, berez, denda irek izan momentuan, elburua beti izan da hori ez. Beti izan da, ba, inguruko ekoizleen lana, defendatzia. Eta, igual, beste supermerkatu handitan, o beste merkatu desberdinetan, edo handi gogo diena, ez? Lekua ez duten produktuiek, ba, gure dendan saltzia. Claro, eta gana... Horregatik, gure, oza, gure Euskal Herriko gazta guztik, ba, pertsonalki eskatzea ditugu, eta harreman pertsonalakagu ekoizleekin, bisita jutegia, haien lan ikusteko, eta pixkat guke bai baloratzeko. Azkenean zuk defendatzeko, importantizu ezin dezu defendatu, ez da? Eta... Gute zean egin ikustea nola egiten duen jendia lana, hor esatezu, ostras. Bai, bai. Aki tomate. Aki hai tomate, eta ze merkia dan gazta. Claro, eta ezin dezu. No esan gaito zuen norbaiti ekoizle bati zenbat balio duen bere lana, ez? Bai, bai, bai. Beti da hor, beti iguala. O sea, eta bere jendia... larrek mantendu, bere animalik mantendu, obradorea... Eta geho lan hau dala pasionala. Osa, pasionala zentzu txarri, ez dakit txarra dan, baino... Ez que, zu gendia egitea egitezu, iaz ekote bat egitea genuen, eta orte benen, jesten, ez? Ardi jesten, eta jo, guinean bisita, eta esaten benen, que pasada, ze polita, tal. Egun bateako da nahi polita, eh? Eta beak esatezun, bai, baino egunero, eh?
Egunero. Eta urtian zazpila betez, egunero. Egun eta, egun, eza, goizez eta arratzaldez. Goizez eta arratzaldez. Aún es arte? Xat, ez dakiko, eskutikan, kentzeko aukera aukeriko dut. Vale, vale, a ver, nola zioken hori. A ver, a ver, a ver. Bai, ziok pixka guandikan pegajosito, baina jo este que zer gertatzen ingoekena, baitu sakolak endukoek, eta hemen, autolizi txiki bat emango diogu, hemen utziko du bizkina baten, autolizia da, autohidratazio bat. Ah, vale. Zergatik, zun nasketa indezu hemen, baina honek guain reposo txiki bat emango diogu, eta reposo txiki hortan hidratatutukoa irinak hobeto, zegaina, irina integrala dian gehiago kostatzen zaio. Horun, hidratazio txiki bat emango diogu, eta gero errez-errez moituko dugu, ikusi duzu. Perfecto. Guain, segi erraskara eta garditu hor lasai asko eskuak. Ai, por qué? Vale, hau listo utziko du hemen, ingo duena da bai, kendu dena ondo basterretikan, bolatxo bat inda utzi, ba, bastarrak eta ez lehortzeko. Eta ikusiko zu, hau nola 15 minutuan, bere testura aldatuko dan. Ingo deuna da hemen jarri, eta trapotxo bagarriko jo gainean, ez lehortzeko. Bale, hori listo dakau, hau ere bai, eta zure trapua horrek azula banan azpilan. Bale, hemen ingo etena da nik hauek, konfitatzen jarri, tomatetxuak, eta, bueno, itzin du hemengo ekoizletaz, badakite bai, kanpoko ekoizle txikik eta engazta berezilake bai ekartzen hasi zeatela, ez da? Ba, geho Euskal Herriko gazta ofertao, kanpoko gaztekin, gustoko ditugun beste gazta motekin kompletatzen dugu. Vale. Eta geho, jendia hemengoa, eske, pixka gauza desbrinak polatu nahi ditu. Ba, ez da. Jendia dendela sartzea eta zerrak asko berria eta esatezu. Ez dituzu egun gaztak probatu. Karo, karo. Eta beti eskatzen, eta jendia oso exigenti, eta zer da kaso berria, astontan, eta orduan, oi polita, jendiak abai pixat, ez dizu usten pixat makaltzen, o claro, claro. Beti omartzea, azkeneko gazta bila. Berezitasunan bila, ez da? Eta nungo gaztak daka arrakasta gehiago, enkanpoko gaztetaz itzeiten egin nian? Bueno, ezagunenak segurazki frantsesak izango dira. Bai, Ingalaterran dago Stiltona, edo Stilton dala gazta urdina oso famatua. Ingalaterran dagoen denominazio bakarra, hola babestuta da ona. Eta geho txedarra, baina bai txedarra pixat dala kontzeptu bat pixat orokorra, ez? Baudelako txedar mota desberdinak. Txedarra hori betik, txedarra da hori antzeko hori, jendia betik errelazen atzuk betik gazta esain honakin, baina txedarro oso honak ere badaude. Ez que txedarrak usteitu beti lontxetan. Eta lontxetan plastikozko mola kajita baten, eta geho jendia benetazko txedarrak usteitu dendan, eta esatu, iesok ez? Eta hori zer da, ez? Eta, claro, txedarra kriston gazta da, oza, 40 kiloko gazta bat, eta geho kanpotikan, hola, tela moduko bat daka gazta ontzeko, eta oso gazta berezia. Zapore bat dakin, ez dakala zer ikusik, beste... Oituta gaudenakin, ez da? Eta Iker horra igaitu gitzeiten, ba, gazta mitikuak, eta beti zautzi izkionago, ez da? Ez genian parmesanua, eta beti dakiunak. Eta badaude leku batzuk igual ekoizle oso berezia daudenak, ez dianak hain famatuk eta eundoko gaztak iteituenak. Ez genik uste ez dakigula, benetan ez dakigula... Ez gehala konstiente, gazta zenbat lekutan ekoizten den. Pentsatze, ez atia da, ogila bezala, ez que leku guztietan dago ez nia, mundu guztietan, ez da? Hori da, ez que pentsatu behar dugu, aberea doden edo zintokitan, gazta egiteala. Berez, gazta asizan egiten, esnea mantentzeko... Esnea soberantzionian, edo marmelak egiten asizian egin bezala, ez da? Edo esnea gordina gazunian, eta esnea irula egunetan... Txarra jarri berbada. Txarra jarte malde bat, eta gero gazta bat egiten bat ezagun duak, ba, urte bete iran dezake. Claro. Eta orduan, edo zintokitan, jute zean mongolera eta olako dokitan, eta, karo, gu gaituta gode ardi esneakin edo behi esneakin. Hauntzanak ebai, badazka, ezagutze ditugu. Tromedari joanak eta ezagutza alditu zu. Claro. Elefantianak eta. Eta astuana, diala supergarestia eta ez dakize, eta... Osa, pixat, oindik ez dakigu, zedakagun mundu inguruan. Bueno, bueno, ba, ikasten jungo geha. Eta ingo deuna da, lehen da biziko urratza eman deu, ingo etena da beste gauza bate, bai. Hola, ja, aurreatzen jungo geha. Beste kasuela bat ateako, et? Beste kasuela txobat, hemen txe. Eta ingo deuna da, behitu, erraz hau, eh? Abitza botako ditugu honea, bale? Azukre pixkate bai, bale? Eta honei ur pixka botako jau launtzeko. Bestela karameloi peatu ingoa. Eta hau, goxatzen aztean ian... Ingo diuna da, geho kanela pixka bota, bale? Eta bitartian jungo geha sarautzea. Sarautzen dago, ametxola etxalde ekologikoa, bertan daude bigazte fundamentuak inlanian, hola ditutu barazkiak eundokoak, eta gaurkoan, ikusiko dugu, ikusiko zua, hemen dakau, misuna. Misuna da, ba, barazki bat, ez da nahasko sautzen, baina oso oso goxua da, hau dira mini, behin,
Gauza txuguna egite zuen, gure merkatua izei txuna mateio zuen, eta jarraitu hortan da horrei heldu gudanontzako onaek eta. Eta egia esan, ez da barazki, eguneroko barazki bat, baina egia esan, entxalada nola aldan ja, nola esan desun sopetan, hainbat gauzetan aldeu erabili, jendiai animatu erabiltzea oso ona data. Bueno, hori horretaz gain, gurean jarraitu behar deu, eta hemen da gauna da. Beitu, gerexi tomatek hemen dazkau, goxatu diala 5 minutu hauetan, eta bitu azala nola dakaen jaiker. Solte dakaen azala, hola itezaiola eta azkau itezaiola. Utziko du hemen epeltzen, eta gero azaltxoak enduko jau pintxitua jarri baino lehenu, bale? Baina ostuten utziko du bestela bihatzak erreko geha, o goiarakin alko gendu, baina gero lasaio ibiliko geha. Zezkio vitamina jungo, hola ez? Azalak entzema dizio? Banabek vitamina, iretzako gorriko izkiat azala. Azaletan egila esan, bai vitamina etorzen dira, baina bueno, batzutan bakizue bukea bihatze jute geha, eta baina bueno, birrintzen badu ere bai, balioko. Bueno, eta hemen ere bai, betu, arbit jase fundamentu hartu den 5 minutuan, eta hau ere, ez denei askoz gehioin, honeingo jouna dagoen kanela pixka bota hola gainetikan, eta hau ebai, reservatuta dakau. Orduan behitu nola dakau lehendabiziko pintxua, Lehendabizikoa dakau, pasaber deula ogitikan, hoiekiten jungo zegaina iker, behitu. Ingo deuna da, behitu, ingo tena da, irin pixka tartu, pixka fina bat zegoen da espeatzeko, bai, hori iriki, ja. Botako deuna da, hemen dikan pixkat. Eta ikusiko zuen bezala, lehen ozion, hain mokoso baina hau, momentu batian, ja, testura hartu du. Orduan, pixka tirina gehiago botako jau, gehiagi gabe, guain bai emango jotela hemen ni maiganean bi huelta, betu, hemen txez, zuek ondo ikusteko, hemen emango jok bi huelta, eta hau dakau ja listo, pusketatxuak hartu, eta lanian jartzeko. Nola ingo deu? Betu, erre xingo zu, Irin pixka bihar bazu hartu, Hemen jartzezu olaiker, pusketatxo bat hartzen dezu, horrela iten deu, eta zanpatu iten deu. Pusketa alde batetik, gero bestetik, huelta gaibili, bestela peatuta gehiatuko zaizu. Eta, hola dakaunian, hola utziko du, geho gaztatxo busketa jarriko jau, eta beste batekin itxiko du, bale? Zondo. Ekarriko izu gazta, eta esango iguzu gazta honen ezaugarriak zein dian, bale? Leheno gainetikan pixka komentatu dituzu gainetikan, baina zehazki zein da gazta hori? Bigel gazta. Bigel, bezede Bigel. Bigel, bueno, izena berez guk elur gazta egiten genuen, zala gazta berdina, baina formatu txikian, orduan behin mamila sobratu ditzegun, eta molde bat aurkitu genuen gaztat egin, eta elurren gazta handi bat egin genuen. Horregatien, hasiera baten Bigel elur handia izena jarri. Elur handia izena jarri genion, eta hola gatu zen, oain jera ez dugu elur gazta egiten, eta Bigel gazta egiten. Bigel gazta da, pasta biguña. Pasta biguña. Irekin edazo? Hombre, irikin bihar dezuzuk, eta hasi bertzea martxan zena, zunik irikitzia? Ba, Venga, irikik gau deu. Hau, nola irikitzia? Hola hartu, eta huelta eman, adibidez? Vale. Paperak entzen dio. Paperak entzen dio. Azkeneko hiru asteak paper barrun pasatxitu. Hiru asteak, Azkeningo beste lizuno bateatzeko, ole noti badakaia. Ja, justo lizuna ateatzen zaionean, paperean sartzen dugu, azkeneko bi hiru asteak paper barrun ontzeko. Bole. Mundu honetan lortuko dugu, gazta ez lehortzen. Earra pastelai, oideko earra. Hau da, generalien, gazta mota asko oso ezaguna. Berez, bri gazta do, kamen bergazta, gazta mota hau. Baina, karo, guk ardi gazta, ardi esnearen. Hau nolain, berda? Bota atzeaka. Atzeaka, ras, eta behar jungoa. Eta ben ikusiko zen. Jope, ze makina erra garriak, ni. Onai. Buah, i dana ez diauzuk aldatuko, pixkatutuko, ni probatu nahi da freskoa ne bai, Bale? Dana ez diauzuk aldatuko. Ekipo guztiak gure. Hemen ingo jatenek, horrela moztu, beste busketa bat, ra. Horrela xe utziko jau, eta hemen digan juteiz laukitxoa gatea, zene bai, bale? Bale. Venga, ire kontu, eta hemen txutziko jau. Eta zapore aldetik, ze zapore topatuko dugu gazta hortan? Bona, zira baten gazta, ez da oso fuertia izango. Pixat, zira baten ikusiko dugu ardi esnearen zapore pixat eukiko duela. Bai. Eta geho, denbora pasahala, geho eta fuerte jarriko da. Geho eta kremoso jarri, geho eta fuerte izangoa. Bale. Inkluso, ia... Hemen ikusten dugu hor bazterria nola kremosidade hori ateatzen gurean, ez da? Hori da, hori da. Geho eta astea pasatzen di joan enean, geho eta kremoso izangoa. Jendeak askotan hori konfunditu. Bai, hori arraro, esaten, no? Gazta normalean, gazta molditen ateatzen zunean, gazta gorra da. Bai. Geho, lizuna garatzen zaio. Bai. Eta da, azal honek da kremosidea emati jonak gaztari. Vale. Orduan gazta hau ikuste bat ezu gara lehortzea marra, askotan ikuste dugu, hola marratxo bat erdi aldean, hain dara, sakat irinez beteta, baina. Artu lasai, irinez eta zikina. Azira batean, beti ikuste dugunez,
azala beti textura batekoa izatea, eta gero barruka pixka lehorragoa. Gero, demora pasada dela, kremosidea hau juntatzea jutia. Eta, orduan, gero eta kremosoa, gero eta zapore gehiago, gero komplexuagoa zaporea. Eta... Nei pixkat mania mateitena da, jendek, gazta horiek hartzeitu nian, eta azalak entzen azte zaio nian. Eh? Hoi jendia gazo galetzei gugu dendan, eh? Bai. Eta, karo, eta hau jatea, eta ez da jaten dan ala ez, da derrigorezkoa. Bai. Segurazki zapore gehiena azalean ongo dala. Ez dalako gazta ondu bat. Gio batzutan ikuste jozu hor batzu jola azalak entzen da, kiston pusketak entzen azalan eta hor hartzatzea hor nervioso jartzek ez da. Azal hortan iru litro gundituk eta itxaila, eh? Azte bat eurotan kontatzen jai, imagina. Katsila, amar. Hala dek, hala dek. O, pintxo handisa marrakai datetzen, eh? Eh? Pintxoak handisa marrakai datetzen. Bai? Bai, bueno, zula zai, beitu, inberrezuna da, oida, txikitxuak egin. Hau mostu? Bai, beitu, beitu ingo dugu nada horrela. Erditikan? Erditikan, igual, errexago ibiltzeko. Bai. Eta erditikan hostian, gero horrela ingo dugu. Oh, marabien. Bale, txak, txak, eta gero hemen jarriko zu horrela xe. Hau gainen jarriko deu. Hala, bale, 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 bale. Eta hori, dek historia, irin gehiagi ez bota, bestela etxeigu peatuko bestiakin, eh? Bestela guain ingo inberko deu nada, beitu, hartu gio sardeska bat. Ingo deu nada, sardeskatxo bat hartu. Horrela xein. Txiki, hola, rabioli bat izango bazan bezala? Horrela, xe. Eta gero hauek prejituko ditugu. Venga, abeitu hau, eartik gatu zeigun. Horrelako xe egin berritu, bale? Hoi, listo, zekau. Tamen lagako izu zebaiz arrezka. Bueno, eta egia esan, gio gaztak, bueno, bakarrik eharrak dia jateko, baina gio lagungarri zerregin aholkatzen dezu jatia gazta horiek. Bueno, kasu honetan, gazta bigun xamarra danez, ba, beti, ba, ogion batekin gazta ondo zabaltzeko, eto. Eta gio beti ardua ni jungo nitzake ardu txuriakin. Ardu txuri batekin, eh? Edo txakolinakin, hola, vale. Zuzerola, pixatagoa garbitzen dizun edari batekin. Vale. Edo zagardua, o... Eta hor gio beti lagundu izan da, beti bai gozo puntu bat, esti pixkatekin, marmela da, iragazagarra, hor beti izan dia... Claro, baina... Eskutik eman da di joaztena. Ez dakit, neguan hori bakarri zeolako Euskal Herrian, edo zergatik dan. Ez da, geho hemen ebai pixatu ditutago delako gazta ondua jaten, ez da, geho gazta geho eta fuerte hori izan. Ja, laguntzeko zerbait behar duzta. Bai, pixatu gazuak zapore gizteko eta laguntzeko gazta gehiago jateko ondo etortzea. Karo, karo. Eta intxaurra, beti ere bai intxaurra eskutik eman da junta, beno, sardoteitan bai behintzat. Bai, hombre, eske frutu lorrak beti ondo datoz. Osa, guk gazta maieko lagite ditugu nean gazta askorekin beti jartze ditugu bai ogila, ogi lehorra, pixate dagoa bai garbitzeko laguntze jolako, eta gero ere bai... Frutu lehorrak. Frutu lehorrak, hone gara. Gaina edo zein, osa, azkenean pixate hola krujintitu eta asko laguntze jo. Osa, ez diolako garratzik entzen gaztain. Eta bueno, horra ardotan aditua denei deitze zaion bezala... somelierra, bakit gaztan adituarai txismongerra daite zaiola, ez da? Bai. Bai, parria zeratiz arte zai, parria. Bona, men, jendeak pixka flipatu ditelako, ez izan horrekin. Bai, no, monger, eta hor jendea, txismonger. Eta esateu, txismongerrak adibidez, zein da bere egin kizuna? Bo, ez que hemen txismongerran figura hori ez da esaguna. Ja. Hemen jenialen dula gutxi hasi ginalako. Bai, hemen, eta Euskal Herri maian bai beste tokitan ebai, gaztan espezializatuak diran dendetan. Vale. Txismongerra da, hola, azkar esatearen, gaztan espezialista. Vale, ez da vale. Gazta egite duna, baizik vale. Eta gazta defendatzen duna. Vale. Osa, vale, gazta vale. Mota ezberdinak ezagutzen ditunak, eta... Bai, pika somelier bat bezala, arduan, jendeak ello ezagutzen bezala, ez da? Eta jendeak dendan sartzen danean, ba, aholkuak eta laguntzen diona. Eta ze aholku eskatizu, nundik bideratzen dezu jendia, zeatikan, oze galdetzeu jendiak, ze erren bila jutea? Azkotan jendia dendan sartzen danean, pixat, hola, mareo pixat sartzen zaio, porque hainbeste gazta motea desben ikuste ditu, eta ez dago oituta hainbeste gazta ikustea, eta ezagutzen ez dulako, ba, pixat, hola, bildurrak sartzea, esaten. Eta, ba, ez dakit oso ondo zena eten. Genialean gazta nahi dute. Claro. Oi, fijo. Baina... Seguro, seguro. Baina, geho oso reza. Baina, geho, bai, igual ze galdetze zu, kremosua nahi duen, xoabia nahi duen, ondua nahi duen, ondundikan jotzen duzu. Lehenik eta galdetze du, zindia behar guztuak, bai. Eta genialean hortikan kanpo gutegia. Porque pixat gauza ezbrinak probatzeko. Pixat aldatzeko. Hori da, bestela beti... Bai, sorprenditzeko pixat, no? Pixat, bai. Bestela beti berdina ingo zuken. Orduan, geho bai, saiatze geha, pixat kantitatez ondo neurtzen, bai. Porque gaztagi erosten bali maezu, geho etxean solatzen zaizu, geho mania... Sarraitea, bota inberdezu, eta hori... Mania hartzei osu, eta ez da, hola. Berez, zenba pertsona zehate, eta horren arabera, karo,
gazta urriña ez daig gustatzen, ba, gazta urriña ez daig jartzen, ja. O, gazta oso fuertia ere ez. Baina gero bai saetze gala, hola, bai esne desbrineko gazta mota jartzen, eta gero teknologia desbrinekoak. Ba, gazta ba, bigun bat, gazta fresku bat, gazta ondu bat, urdin bat, ketu bat, oza, gazta mota inbeste dauden, hainbeste dauden, ba, ba, oza, egin daitezken... Nasketak, bai, buka esinak dira, azken ian, ez da? Bai. Eta nik hori, en, jode, asko ikustea, bai, gozatzen desun bezala, Frantzia nola dian nahi narituak, ojutezea Suizara, ojutezea ego aldeko hotela ondioi eta, eta nola inbeste iparraldeko jende tortzen, bueno, Europa rakoitikan, beti otea bufetetan hor, bai, tablak gaztana, bufetetan hor gaztan mota mordo bat, egia esan bai da, hola... Oitura, guk adibidez de bai argina non, ba, geneukan tabla gaztana, eta beti emate genuen, ba, lauz gazta desberdin probatzeko, eta egia esan, gaur egun, ba, aki zuere bai eskontzetan aritzez alaulako historiak egiten, ez da? Bai, pixanga, jendia zi da gaztak bere menuetan sartzen, ez? Hoi, karo, beste kulturetan igual, bai gazta sartuago dala gastronomia munduan, orduan, bai Frantzian adibidez, oso arrunta dala dozein gazta mota aukitzea edo zein jatetxeetan bere gaza desberdinen dastaketa bat eukitzea. Hemen hasia, pixenaga, eta gukun nahoritzen hasia, eta bai bez, eskontzetan pila bat jamon erura onduan, guegotea. Hola, gazta... Eta zer da gazta, hasierako bat, postreko bat, no, nik nire amagin harreman etxeakut nahi, eta beti hasieran gazta dago. Baina lego beste etxe askotan bakerri postre bezala jatea. Bai, hombre, hemen auditura nik uste beti postre modure izan da, ez? Ja, pixat, bazkariak inbukatzeko eta azkeneko ardua eta azkeneko tragoa emateko, ba, hoi gazta beti laguntze du. Nik beti... El buen borratxo, el postre kombinatxo, esateie, no? Ba, nire esatze baino. Olako zer izan da. Eta, baina, niretzako gazta diskutatzeko, hobeto pixak gozeakin eta... Bai, no, hasieran gaina esategue, azetu iteula eta lagundu iteula, geho, jana... Claro, berez jana disfrutatzeko ez dezu goze asko ikerak. Horta dator aperitibua, ez da? Claro, nik beti leno. Hasieran pusketatxo bat, bai. Claro, geho bestela bukana jatzen mali basuta, igual lau bost gaztan desbinen jatze behituzu... Ja, beteta zaude, eta ja, beteka da matizu ikustiak inbagargan, ez da? Honekin ezin ez, inoa jun. Bueno, lagunak, bagoaz erreportai bat ikustea. Indeuna da, ia... Nasketanak prestatu ditugu geo montaia guztikiteko. Inbiar deuna da, gero opiltxuak prejitu, tomatekin eta arrukulakin jartzeko. Inbiar deu, hau, errebosatu, hemen marmeladakin jartzeko. Ta hemen dakau, tipula gorrila martxan eta baitare udaria, azkenengo pintxo hau biteko, hau plantxati pasata. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, eta hueltan gatoz, dena prejitu eta montatzea. Kaixo Joseba, egunon, ioritz naiz, ongi etorri Tolosara, iparra taurrun erakutsiko dizuet gaurkoan. Aurrera! Iparra taurrun da, garagardotegi bat, sortu genduna 2020-an, da, lau lagunen artean egindako proiektu txiki bat, gure markaren erakusleio gisa, eta gerore bai uste genduelako eskualde honetan falta zela tankerako taberna bat. Eta jendean nola gustoko zuen gure guk egiten genituen garagardoak, erabaki genduen garagardo egiten ekoizten hastea ja kantitate handietan. Iparra gure garagardoaren marka da. Guk oraintxe bertan ekoiztu ditugu guztira 7 garagardo ezberdin. Garagardo artisauaren munduan ohikoa dan bezala ditugu bi garagardo finkoak. Publiko guztitarako esan dezagun, eta gero beste batzuk berezixegoak, dirala orain modan dauden ipak. Gu garagardoa saltzen dugu kupeletan, botiletan, eta gero ere bai 44 zentilitruko lateran. Garagardoaren asuntarekin lotuta, debai erabaki genduen, ba, sukaldea jartzea, eskeiniz, garagardoarekin ondo kombinatzen duen gastronomiz konkretu bat, da. Gure kasuan espezializatu geha hamburgesetan. Eta debai pikoteoak. Hamburgesatan berezia daukaguna da, hilero daukegula hamburgesa bat aldatzen juten garea. Zapore askorekin jokatuz. Hileontako hamburgesa, adibidez, asado argentino baten tankera simulatzen duen hamburgesa bat da.
Ni Mikel naiz, Iparrako sukaldaria, eta esplikatuko izegoen pixkat, zertan datzan hilabete ontako hamburguesa. Hamburguesa hau sortzeko oinarritu geha argentinar errekian, eta negenion eman garrantzi asko behian pieza ez dienak oso esanguratsuk, ez dienak oso famatuk, eta horri benetan garrantzia ematen, eta hortako erabili dugu entrekula haragia. 180 eta 120 txuletan tapako grasa. Basiko geha prestatzen gure hamburguesa. Lehenengo, haragia hartze dugu, futboleatze dugu, forma matei dugu, gero pisatu ite dugu, 180 hamburguesak dira, eta ite dugu haragia atemperatu, girotu, plantxan bota aurretikan, temperatura egokia aukitzeko barrun. Bestetik ogi hartuko dugu eta xerratuko dugu eta plantxan ipiniko dugu sigortzen. Frigitze dugu txistorran pikada, garbin, hamburguesai untuosia de haundigo bat emateko. Hartuko dugu edam gazta eta ipiniko dugu hamburguesa gainen urtzeko. Bueno, ba, guain daukau oso gai guztik prest, hamburguesa montatzeko. Eta horrekin hasiko gara. Entraina kortean sabore karakteristikoi ba, pixka rebajatzeko, egin ditugu bi saltza, badala chimichurri eta bestea krioia saltza. Eta gure hamburguesa guztik bezala, gure etxeko patatakin aurkeztuko dugu. Bueno, Josea, ba, hoxe da gure gaurko proposamena. Eskerrik asko eta dasta une baldin badezue, badakizue, Iparra Tabrun Tolosan, pasa nahi dezuen nion. Eskerrik asko eta ondo izan. Ego. Hau pa Joritz, eta hau pa Mikel, eta hau pa zuen hamburguesak. Ai, ama, ze itxura, eta dastatzeko irrikitan geratu geha. Baina, bueno, gurean jarraitu behar dut, eta mila esker. Gurean jarraitzeko, hemen dakatena da gazta, pasaret irina arrautza ogixetutik, berrio pasakoet arrautza eta ogixetutik bi aldiz, eta prejitu ingo dugu. Eta gero inbiar deuna da, hemen gazta berezi aurrean moztu prejitu, eta hauekin berditutena da, ja martxan jarri. Beitu, hemen dazkago piltxuak, prestau ditugunak, sartean jarriko ditu laurak, eta bi aldetatik ingo ditugu. Bai alde batetik, eta bestetik. Eta olio gabe jarri ditut, baina olio tanta bat gainetik botako jo duain, eh? Bale, hau listo, gainetik gabe, eh? Vuelta eta vuelta biliko geha. Bagoaz, ni honekin jungo naiz prejitzen iker, eta zu lagunduko jazu, a ber, azteko eta behin, gaztau moztu behar diazu plantxan jartzeko hemen. Eta kontatu behar diazu, ni gazta honekin ikuala, ze gazta dakaten hemen esku artian. Bueno, ondare, ondare. Gure gazta kutxuna, ez? Da, ondare deitze dugu gure jefien omenez. Vale. Ramon Lizaga zan elkano bat gaztagune proiektua hasizuna, 2000 eta... Bueno, bea gazta egiten, ja aspaldi hasizan, baina dendakin 2005 hasizan. Bai. Eta keo, ni hasi nintzanean, ni bere morri bezala hasi nintzan gazta munduan. Beak kontratatu nindun 2017. Bai. Eta, bueno, ni lanean hasita gutxira hil zan. Eta orduan ondare, sugar eta bigel dira beren gandik ikasi genitun gaztak. Beak egiten zituen gaztak zian. Vale. Horretik gan... Eta ze kurioso, no? Ez gaztegile gutxi ongo da... Ez datorrela baserri edo gaztandegi batetik, claro, ez da? Claro, eske normalean hoi izatea, bueno, batemate zautzet, baina generalean hola izatea, bai. Generalean etxian jasotzen duen o ikusten duen, ikusten den, ba, profesio bada, ez? Eta nire kasuan ez. Eta zu nolatan, ja bazenekin o gustatzen zitzaizun, edo nola izan zan, no? Ni kasualia ez. Ni 2006an bidei 8 hilabeteko bide batetik bultau nintzen Donostira. Bai. Eta lan bilan ebilen. Eta justo ba Ramon aizan langile baten bila. Ola jornada erdia egiteko, arratzaldez. Eta hor hasi nintzen. Kasualia ez, oza, ni gazta mundu buruz enekin eserrez, oza, baina zero patatero. Ona zitxola, bakarrik, ona zitxola. Bai, bizem, baina etxen egenekan erez, hola, ba, baitura hori ez, gazta jateko. Noiz hemen nea eta bai ekartzezula etxea, ba, hauntz gazta bat ekarri eta ez da sakitzen, baina, baina listo, hortik kanpo eserrez. Eta, karo, hor asintzan den dan lan egiten, eta bapatien ezer jakin gabe, de repente ez dakitzen bat gazta mota doela, eta ez dakit, ba, ja, ni buruak ez dain zian. Eta goi aurren urtean, bueno, Ramon hil zanean, hasiera baten guk hartu benun denda. Vale.
eta geho 2018an urrengo urtean gaztategia bai, haian, bere gaztategia. Ba, oain txertan, gazta egiten nahi naiz Ramonen gaztategian. Ze ona. Eta gazta defenditzen Ramonen gazta denan. Ramon, pertsona maitagarria guan aldi berian ikustean bezala, ez da? Ba, pixat eta hoi kontagiatzen zuna, ez? Ola, gazta munduai buruz, hola zekan, ba, xarma hori, ba, pixat ondo transmititzen zuen. Eta pixat, bai izan zen guru moduko bat, hasiera baten Euskal Herrian ez, baina bai Espainia mailan pixat, ba, bere gauzak desberdinak egiten hasi zalako. Eta ke biltzanean ja pixa, ba, errekonozimendu hori, ba, jaso zuen. Gelditu zan, ze ona. Bai. Hilda geho, gala, izatea gaizte zidek, eh? Mikatxe bai. Lamar. Ona, ona. Bueno, eta Iker, eta guantxe eskuartian dakaken beste gazta hori, zekakela pintaka, ba, zer egori zehazki. Hau da, sugar gazta, edo Ramone deitze zion bezala, Rulo Beltza. Rulo Beltza. Bai, zatik handak gola Beltza. Bueno, lizun justo... mota bada hori? Ez, berez lizuna. Ondaren lizun berdina da. Bai. Aldatzen da, justo molditik atatzen dugunean, errautza botatzi dugu kanbotikan. Hala, errautza, baina ze, errautza... Errautza vegetala. Hola, gaztentzako espeziala dan vale. Errautza bat. Desberintasuna ondaren eta sugar arten da tekstura. Berez, oinarria iguala da. Bai. Dakeo, desberintasuna da, sugarran moldean sartu baino lehen, mamilla hori zaku baten sartu. Hola... pixat desuratzeko, gazturaz galtzeko, eta orduan, moldatzen dugun mami hori, pixat lehorragoa da. Vale. Eta orduan ikusi dezakegu, tekstura aldetikan ez dala ondare bezain freskua. Osa, da pixat... Ola, pixat zapore pioal komprimituagoa eukiko. Vale. Pixat, ezetasun pixat galdu du lako. Ibitxok hau ez itxura, hori listo zeskago, eh? Balde bat. Hori, bostu, hemen, gutxi gora bera, sentimetro bat eta erdi, bai, pigo aidek. Eta hemen botako ditugu. Lau pusketatxo, bale? Lau, horrela xe, bai. Hau dau kroketak eharrakin goitugunak, eta errez. Osea, bexamela ingabe. Eh? Gazta moztu, empanau eta fregitu. Ondare kroketa? Ua, ondare kroketa, hi. A ber, eh? A ber berua dao. Ea, zendia, etorriko handen da, ondare kroketan eskatzen da. Maiozu linka, entxeana, gaurko programana. Gure eta zan, betu nola itean. Gure sare sozialetan jarriko dugu linka, ondare kroketa iteko, jendien. Oidek. Ondare kroketa iten bazu, eh? Launa gateako zeskizu baino alde guztitatik, eta etiketatu, etiketatu. Dudik, a ber. Bueno, hauek, martxan jarriko ditu hemen. Vuelta eta vuelta. Vale. Ilusio eta guana, ite, eh? Hola, gaztak, hola, zukaldatzean. Bueno, eta guain, bai dakau la guain, dena prest, eta ingo deuna da, platera ratu dena. Bago, asier gitzarraka. A ber, hau kanpora, hau eke, lertu baino lehenuo. Ostras. Tita india, eh? Vuelta eta vuelta inberdi hauek. Bueno, eta gaztak, zenbat irautau gazta batek, ozgai, bueno, nungla gabiar da zehazki? Ba, gazta geho eta fresko hau bizan gazta, geho eta gutxi irateo. Hau oso horreza erreflexantzea. Geho eta ezetasun gehi uki gazta, geho eta azkarrago evoluzioa azkarrago izango da. Vale. Horregatik, gazta onduak beti eukitzu be iraupen data urtekoa. Oso luzea. Eta batzuk etxe eman da urte dute, guztu, baina jakin berda nun eta nola utzi, ez da? Berez, gu beti gomendatzen dugu, gazta ozkaioan, nahiza, beti toki freskoan eukitza pintzat. Beti guk esategu 8 grautik bera. 8 grautik bera. Bai, porque geho bakoitzak etxean jakin deza... Bai, otzaioan daka, baina igual amarrea daka otzaioa, ez da? Bueno, bai. Hemen ingo deuna da, behitu, hemen txe, zu jarriko ituzu, hau esek, indituzula zuk, Laura jarri bertan. Dana inetik. Laura txukun. Eta, oiei, hemen dazkau, gerexi tomatek azalak endu diuna, bakoitzak bat jarriko jozu gainean, ode onduan, edo nahezun bezala. Bale. Bale, nik hemen entxalada prestatukoet, eta beste pintxitu hau jarriko etere bai, bale? Zerke? Eta ni bani jo, behitu, hau, hemen txingo deuna da, bat, bi, hauek egon behar due, kroketa eharrak indizkiu, txabal, gaztakin barruan. Bale, hau listo, eta hemen amaitzeko, botako etena da, indeun marmela da, hau. Bale, hori, listo, pintxitu erresa eta garbila. Eta ni bani joa guain, entxaladan bila. Zer musua zorrekin? Boa! Listo, ya faltu. Eharraite nahi haizi. Entxaladan zako, baitu. Azpin, udariak. Hola, frusuruz, nahi tekan? Bai, bota, hola. Bai, ez, pixat, kolore pixat darko. Dudi gabe. Bale, baitu, Udarek. Gero, hemen. Tipula, hola, ondo potxatuta. Eharra indio gaurkoan, bai.
¿vale? Txura, erra, gana, ¿listo? Guain, harriko ditugu gaztatxo hauek. Ni ustez espatulatxo bat diretela, Ze iru pintxoen ditugun gaztakin, erra aki, Iker. Guain bak, izu, igual paetan jarri berko zuten dan, en errezetako la gaztakin indakoak, Igual inprimatu barko ditugu. Inprimatu inberko, eh. Arrazi batzuk atea. Vale. Erra. Zea sala fina dakan honek, ez da? Bai. Vale, jarri zakiria hemen onduan. Hori bat, hori bi. Hemen, bai joa, hirugarrena. Ah, eta bat gauza falta zaigu hemen. Gauza falta zaigu guantxingo deula. Vinagreta prestatu behar deula, unak. Hemen txedak hau guain. Hau, behitu, hau horrela xegarriko jo gure bai. Tal cual. Bildurri gabe, tal cual. Hori da, belarro hau, ez? Hau, bai. Hori da, misuna, gauza eharra. Leno erakutsiguna erreportaia. Mi gusta lehenengo aldia da. Subarra eta mituna elkar ezagutzen gara. Bai. Fijo. Bueno, ba... Mi bintzak gaur ezagutu. Urte askotako, urte askotako. Bueno, eta hemen inbiar deuna. Beitu, hor dakat, ospina. Botatzen diot, estilla. Iepala, horrela xiten dut. Eta guain horriten detena da. Beitu, lagunak. Gatza gota. Olio txorrotara ehar bat. Binagreta hon bat diteko. Eta guain hemen dakau gazigozo bat, ezin hobia. Ospinakin eta estillakin. Eta guaina honekin ningo deuna da, hartu, eta titau, titau. Bueno, lagunak, ikusi ezue ze hiru pintxako prestatu ditugun, eta hemen esan deu gazta aldala prejitu, ez da? Alda sartaiti pasa, alda prejitu, baina bak izue, aurrena, daun bezala probatu, mesen zituta pena. Ez ezatezu? Nundi gaziko, bai? Nundi gaziko etxan? Bontxo bertan, bastaket, igual, eskestak. Arra pasan nahekena, kroketa o bella? Kroketa, eske, ondare kroketan netzak bizona. Venga, honekin txin-txin ingo jau. Venga. Gire gatikan, eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna. Agur lagunak. Eskerrik asko jauna.